Balentziaga eta Txillidak lan egiteko garaian amankomunean zeuzkaten teknika horiek. Hortan gaude inspirazioa jasotzen mugimendua sortzeko eta obraren estetika. Eta bestalde baita ere daukagu inspirazio soziala, baita bi artista hauen garaietik hartu duguna, azkenean jaiotzen geranean markatzen digutela lerro zuzen bat jarraitzeko, eta guretzat uste dugu lerro hori bakoitza joan behar dela sortzen eta bere bizia horrela sortzen. Halko dira ikusi jantzietan bilen nasketa hori. Ez bakarrik koreografikoki baizik eta ere bai estetikoki. Gehien sakondu duguna, espazioak sortzea bai gure gorputzarekin eta bai ondokoa gorputzarekin, espazioan nola kudeatzen dugun espazioen sorrera hori, eta gero figura kurbilinioak ere nola hori gehien bat izan da juntugo edo espazioa sortzerako garen igual urrutigo gaude, baina figura kurbilinioak erabilitugu gertu gaudenean nola mugitu gure artean edo nola sortu ere figura horiek. Asko mugitu gera sentsazioengatik. Denbora guztian probatzen hori sentsazio hori enkortxetatua eta orduan nola gure mugimendua, gorputzaren mugimendua nolakoa den eta gero askatzen geanean nola mugimendu berdina nola egin dezakegun. Orduan sentsazio hori beti bilatzen azkenean emanaldia joango da ibilbide batean enkortxetamendutik askatasunera. Musika bai hasierako eta azkeneko musika izan ezik, beste guztia Bachen konposizioak dira. Kiston suerte auki du karrikan bezalako sari bat jasotzea. Honek esan nahi du Leioako Morazokan estrenatuko dugula bi emanaldikin. Eta horrez gain beste 11 plazetan ere aurkeztuko dugula Nut maiatza eta iraila bitartean.